E bilduk Irunen alokairuzko etxebizitza publikoen parkeba sortzea albi il, albidetu duela ere aipatu dugu askotan. Udaletxeak haien jabetza du gainera. Gazteentzako alokairuzko etxebizitzen beharra ere azpimarratu dugu maiz eta immigrazioko eraikinean gazteentzako etxebizitzak egin behar zirela defendatu dugu. Legegintzaldi honetan ere onartu da Alokariuzko etxe bizitzen sorrerarako negoziazio ezberdinetan guztira 6 milioi lortu ditugu. Izan ere, aurrekontu prozesuetan egin dugun lanaren bidez, sustapen hauek egiteko aukerak erraztu eta negoziatu ditugu. Alarde ere moa, berrogeita mabi etxe bizitza. Samiguel Anaka ere moa, zortzireun zazpi etxe bizitza. Immigrazio eraikina, hogeita maika etxe bizitza gazte entzat. Desde EH Bildu hemos hecho posible la creación de un parque de viviendas públicas de alquiler en Irún, siendo el ayuntamiento el propietario. La necesidad de viviendas de alquiler para jóvenes ha sido una de nuestras reivindicaciones y, concretamente, hemos defendido la construcción de viviendas públicas en alquiler para jóvenes en el edificio de inmigración, algo que también se ha aprobado en esta legislatura. En total, hemos negociado 6 millones de euros para la creación de vivienda pública en alquiler en Irún. Gracias a los acuerdos adoptados en los diferentes procesos de negociación, hemos facilitado diversas actuaciones que han posibilitado llevar a cabo las siguientes promociones. Zona de Alarde, 52 viviendas. Área de San Miguel Anaca, 887 viviendas. Edificio de Inmigración, 31 viviendas para jóvenes. Babai, etxe bizitza, bizitza proiektuak garatzeko ezinbesteko elementua da bizitza proiektu bat eraiki eta garatzeko segurtasuna behar dute herritarrek, segurtasuna behar dute gazteek, eta horretarako ezinbestekoa da administrazio publikoek etxe bizitza duin bat izateko eskubidea bermatzea eta administrazio publikoetatik horretan bultzatzea. Euskal Herria Bildu akordiotara iristeko gaitasuna erakutsi du eta erakutsi du e, hain zuzen ere etxe bizitzaren arloan aurrera urratsak emanez. Eta irun, orain txentzuna alizan dugun bezala, horren adibide da. Hildo horretan Madrilen berriki adostu dugun etxe bizitza legea ere badago 2015 garren urtean Eusko Legebiltzarrean onartutako etxe legeari babes juridikoa ematen diona. Honek, gipuzkoan ere, alokairuen igoerari topea jartzea ekarriko du. Besteak beste, irun automatikoki gune tentsionatuta izendatzea ere bai. Izan ere, gipuzkoako hainbat herritan etxe bizitzaren prezioa izugarria da. Ondarrabian metro karratuak lau mila euro, balio du zarautzen bos mila eurotik gora, eta donostiako auzo batzutan baita sei mila eurotik gora ere. Gure konpromisoa Gipuzkoako, udalet, Gipuzkoako udaletatik, Eta aldunditik etxe bizitzarako osarbidea bermatzea da. Baita, udal promoziotan alokairu soziala eta gazteen emanzipaziorako etxe bizitza sarea haunditzea ere. La vivienda es un elemento indispensable para el desarrollo de los proyectos de vida de las personas. La ciudadanía necesita certidumbres para desarrollar sus proyectos de vida y, para ello, las administraciones deben garantizar el derecho a una vivienda digna. Desde Euskal Herria Bildu hemos demostrado la capacidad que tenemos para llegar a acuerdos. También en el ámbito de la vivienda, Irún es un clan, claro ejemplo de ello, tal como hemos conocido ahora mismo. En este sentido, la reciente ley de vivienda que hemos acordado en Madrid da un paraguas jurídico a la ley aprobada en el Parlamento Vasco en 2015 y supondrá que en Guipúzcoa también se ponga a tope a los alquileres también en Irún con la denominación automática de ciudad como zona tensionada. El coste de la nueva vivienda en varios municipios de Guipúzcoa es inasumible. En Ondarribía, por ejemplo, el coste de un metro cuadrado es superior a 4.000 euros. En Zarautz cuesta más de 5.000 y en varios barrios de Donostia supera los 6.000 euros por metro cuadrado. Nuestro compromiso será garantizar el acceso a la vivienda, tanto desde la Diputación como desde todos los ayuntamientos, y aumentar el alquiler social y la red de viviendas de emancipación juvenil y promociones municipales.